Ezinbestekoa da instituzioa gaztetzia. Ezinbestekoa da gaztetzia gure beharretan haiek bertan kabida izan dezaten, eta gu gure erabakien jabe izateko. Gazteria gea aldaketarako giltza, eta EH Bildu da gure horretarako tresna. Eta gobernura nahi dute iritzi batzuek kosta ala kosta, beraien txantxullu partikularrekin jarritzeko, berdin zait, bidegi izan, de Miguel izan, edo eta iriko deitu. Akordio eskutuak dituzte beraien artean, helburu berbera daukatelako. Diru publikoa beraien interesetako erabiltzea. Hori da daukaten akordioa eta horretan jarraituko dute. Beraz, maiatzaren 24an boska bat bera ere ezin daiteke etxean geratu. Bi ereduren artean erabakitzen ari gehalako. Bat, herritar guztion alde egiten duen eredua, edo eta bestea, boteretsuen defendatzaileak bultatzeko lan egingo dutena. Bi eredu dauzkagu eta bi eredu horien artean erabakitzea tokatzen zaigu maiatzaren 24an. Zaraustarren eta udalaren arteko erlazioak estuagoak izan daitezen, hasi dugun eraldaketari jarraipena eman nahi badiogu. Zaraustarren 100%-aren alde eginko duen gobernu bat nahi badegu, zabaldu ideia. Bozkatu EH Bildu, irabasteagoaz, irrifarrakin, serio aurpegiakin edo danadalakoakin, baino irabasteagoaz.